Ni Ziortza naiz, bilbotarra, 31 urte ditut eta Piztia konpartza animalista militatzen dut duela 5 urtetik hona. Ekologismotik etorri nintzen, batez ere, eta desazkundetik bebai. Azkenean esparru ezberdinetan militatzen egon naiz eta animalismora edo antiespezismora iritzi arte joan naiz pausuak ematen eta Piztiak ezagutu nuen arte. Azkenean niretzako izan zen oso determinatzailea. Nik ez nuen ezagutzen antiespezismo, ez espezismo hitza eta konpartzen sartu nintzenean, orduan hasi nintzen bueltaka. Arrautzak eta esnea jaten dituen eta hor negoen, baietz ezetz, eta azkenean jende antiespezista eta veganoa zen jendea ezagutzeak eta babes horrek eman zidan aukera nire pausua aurrera emateko. Piztiak daukan gauza ona da niretzako oso garrantzitsua diren bi gauza uztartzen dituela. Batetik Euskal Herriko jai herrikoien mugimendua eta hemen ematen den fenomeno hori ez dela bakarrik jaia egiteagatik, baizik eta aldarrikapen momentu bat direla eta bestetik antiespezismotik edo animalismotik egiteko aukera, eta Piztiakek batzen zituen horiek biak. Orduan niretzako izan zen idealena, nunbaiten egin behar banuen lan, hori zen tokia. Azkenean niri boteretzen nauenak hori delako, kaleak hartzea gainerako mugimenduekin batera eta zurea bebai defendatuz eta gainerakoena bebai, guztion artean eta gainera irribarre batez. Konpartza bezala egiten ditugun ekintzetan nagusiena aste nagusia noski, eta gero segurazki aratuzteak bebai, ematen duela dela zozer ez dakit katxondeoa gehiago dagoela, baina gure mesua nolabait sartzeko aukera ere ematen digu, igual ironia punto batekin edo inkluso guganako barre eginez, baina hori ere beharrezkoa dela batzutan, zure burua kritikatzea eta lotsarik ez izatea horrekin, eta horiek izan daitezke igual jendeak ikusi ditzazkeen gauza nagusienak konpartza izaerari begira, Bilboko konpartzekin egiten duguna. Gero gure kabuz bebai, gure ekintza propioak egiten ditugu. Ludikoak diren batzuk, sukaldaritza tailerrak edo mendira irteerak, hitzaldiak, mainguruak, kontzertuak izan daitezke baita, eta gero igual beste talde edo ekintzaile batzuekin serioago jarri gaitezke eta manifestazioak eta protesta ekintzak. Bilbo kasu berezia izan daiteke, baina egia da Bilboko herri mugimendu denak ez badira gehienak Bilboko aste nagusian ordezkaturik egoten direla, txosnaren bidez edo beste ekintza batzuen bidez. Eta ikusi zen hor zegoela hutsune bat, eta mugimendu antiespezistak ez zeukala ordezkapenik Bilboko jai herrikoietan. Nolabait bazekiten gu iritziko ginela momenturen batean eta hasieran talkak eta tentsioak izan baziren ere, bagoaz gure pentsamendua Bilboko konpartzen barruan sartzen eta poliki gaineko konpartzak ere badoaz gerotze eta gehiago errespetatuz edo behintzat espazio bat ematen ideia hauei ere badela nahiko oraintxe bertan. Ikusi duguna da gauzak poliki egin behar direla eta guk ere ikasi behar dugula gainerako borrokak eta gainerako mugimenduak ulertzen eta eurekin ere elkarlana egiten, guk ere horiek ere barneratzeko. Gurea ulertzen nahi baldin badugu, beraiena edo gainerakoena gurea ere egin behar dugu. Oso esperientzia positiboa izan da, oso nik uste dute asko ikasi dugula eta asko ikustarazi dugula animalien defentsarako mugimendua. Batzutan igual konpartza sortu aurretik zegoen lan bat Bilbon eta zeuden taldeak lan egiten, baina igual joan behar zinen apur bat bila. Eta konpartzak, Bilboko konpartzetan egotea eman diona mugimenduari izan da igual hori sozializatzea, ikustaraztea eta bigarren mailako borroka bat ez dela bebai mahai gainean jartzea. Hori izan den handiguna.
bada aukera bat erraza mugimendura hurbiltzeko, ez? Eta gero bakoitzak ikusiko du ze bide hartu nahi duen, igual ez du konpartzakidea izan nahi, igual beste mota bateko ekintzailetza egin nahi du, ez? Baina behintzat hor dekozu aurrean, ez? Eta haren aletik pasatzen zarenean, berarekin buruan ematen duzu, ikusi behar duzu. Ez gaude eskutaturik, ez? Osea, aurrean gaude. Panorama nahiko aldatu da, ez? Bilboko konpartzetan sartu ginen duela 5-6 urte, eta asko aldatu da. Orain Bilboko konpartzak egite duten ekintza guztietan ehuneko ehunean vegetala den aukera eskaintzen da, eta piztiak hor egotea asanbladatan ere animalien defentsaren ikuspuntua hor egotea bermatzen da, ez? Egia da, igual lortu dugula nolabait antiespezistenganako errespetu bat, baina falta zaigula orain aurrera pauso bat ematea eta animalienganako errespetua lortzea, ez? Eta hor falta da klik bat gehiago, baina 5 urte bakarrik daramatzagu eta uste dugu nahiko ondo goazela, badakigu zaila dela, baina poliki-poliki joango gara lantzen. Bai, duela, nik ezagutzen duena, baina askoz ere indartsuago, ez? Ekintza gehiago egiten dira, igual lehen tauromakian enfokatzen ziren gauzak, ez? Zabaldu egin dira eta orokortu egin dira, eta animalien defentsan orokorrean, ez? Egiten dira gauzak. Gainera, Bilbon, Euskal Herrian eta oro harre ikusten zenbat talde ari diren sortzen eta zenbat espazio ezberdinetan ari dira lan egiten, nik uste dut guri ere ematen digula indarra, ez? Gure txokotxoan batzutan bakarrik sentitu gaitezkela, ez? Eta gainerako konpartzekin igual apur bat bakarrik bezala, eta ikuste duzunean Euskal Herri osoan zehar badoala pizten apur bat mugimendua, horrek emate dizu indarra, esateko, hemen gaude eta aurrera jarraitu behar dugu orduan. Oso ondo, igual elkarlana sustatu behar da eta gehiago gure artean hitz egin segurazki, baina joango gara egiten poliki-poliki.